100 liburu gainean eramateak 170 gramo besterik ez digu pisatuko hemendik aurrera. Orain 2 hilabete liburu elektronikoa salgai jarri zuten. Tresna berri honek abantaila ugari ematen dizkigu. Aste honetatik aurrera Amazonen proposamena helduko da merkatura. Kindle izeneko e-booka alegia. Kaleetan, trenean edota autobusean ere liburu elektronikoa ikusten hasi gara. Izan ere, e-bookak eskaintzen dituen abantailak asko dira. Produktu honek daukan gauzarik onenetakoa arintasuna da. Irakurtzeko oso ergonomikoa da. Tamaina handiko eleberrietara ohituta gaude, baina e-booka ordea eskuan, poltsikoan zein poltsatxo batean sartu ahal dugu. Hasi gara dagoeneko kalean, trenean, metroan eta autobusean e-booka ikusten. Liburu elektronikoa erostea garestia da oraindik 300 euro inguru, baina alde onak ere nabarmenak dira. 8 liburu irakurri ditzakegu, e-booka kargatu gabe, PDF-ak, egunkarien eguneroko edizioak edo unibertsitateko apunteak ere sartu daitezke. Abantailak asko, baina ohiko liburua lasai egon daiteke oraindik. Gero eta jende gehiago eskatzen du produktu hau. Oraindik badago liburu arruntetik digitalera salto egiteko errezeloak dituen jendea, baina e-bookak probatu duten hainbatek aldaketa asko gustatu zaiela esan dute. E-bookek liburu tradizionalak ordezkatuko dituzte, baina beti izango ditugu etxean ohiko liburuez betetako liburutegiak. Gabonetako izarra bihurtu daiteke liburu elektronikoa, aurreneko hilabeteetan salmenta onak izan ditu. Hala ere, denborak esango digu paperezko liburuaren etsai amorratua jaio den.